eta konteiner. Gehi lantxak. 2025ko ekainaren 19 da Arberatze Zilekoan. Egunon. Zer duzu? Olioa. Ah, bon. Ados, beha parkatu. Egun batzuk dira jada goizero EHZ-etako laguntzaileak festibala montatzen ari direla. Hartu kafean edo zuen, barnean da. Egunean egin beharrekoak zerrendatu eta lana banatzen da. Dona Pauleratze, mainak eta kaderen txeka. Bizpairu, ari bagoaz. Bi, barda kamioi bat edo bi errandugu ez? Edo berda kamiona beste no baitu. Bi kamionak. Badira berrogeita hamar maina da ere, eta berreun kadira. Nahi dizidin Dona Pauleraz? Bidatu berduzu kamion bat. Berrogeita hamar main eta berreun kadira. Irurogoi jiroan dira. Ba, gizu dira? Berrogoi irurogoi. Berreun, berrogeita hamar. Kamioi batzuk Ipar Euskal Herri osora abiatzen dira. Bertze 11 laguntzaile eta hien eskuak Arberatzeko pentzeetan lanean hasten dira. Eta manitua badugu. Gero izanen da deskargatzeko izanen dira paletak, manituarekin. Hori adez manitu tipiekin tala, eta baina hasiko niz bestanz esiketa planaitan. Baina nolakoa izan zen lehen muntaketa? Uinen hildoan EHZ festibalaren 30. urte urreneko podcasta. 1986ko ekaina Arrosako Soatia auzoko pentzeak. Urte osoan ibili dira piztuko kideak eta Irulegiko irratiko laguntzaileak festivala prestatzen. Hendaia eta Atarratze artean afitxak kolatzen, ezkerreskuin materiala lortzen, taldeak deitzen, laguntzailegoa osatzen. Kostaldeko militanteak dira batzuk, barnealdeko laborariak bertzeak. Elkarrekin pasako dute ondoko hilabetea, EHZ muntatzen, gauzatzen eta desmuntatzen. Utxutxetik eraiki behar dute festivala mendiarteko pentze batzuetan. Elektrika, ura, eszenak, xapitoak zenbat buru hauste eta zenbat desafio eder. Atxeman dituzte herritik festivala ospatuko den gunera haien traktoreetan festivalariak eramanen dituzten laborariak. Oraino ez dakite, baina gaitzeko arrakasta bilduko du lehen edizioak. Pario bat izan da, baina Arrosako zolan hazia erein dute. Lanean isuritako izerdiz, garagarnoz eta aldarrikapenez, ongarritu dute Arrosako lurra. Marianez Gorostiaga Irulegiko irratiko kazetaria da, festivalaren sortzaileen artean zen 1996an Kanalduderen artxibo batean mintzo hemen. Beraz, Irulegiko irratiaren zat, biziki importanta da eta garantzitsua olako gertakari bat izan dain barnekaldian. Egia da, hainitz gauza antolatek dela kostaldean, prentsa horreketaik abiatuz, kontzertuetarat. Hemen ere gaitzeko odolustea da barnekaldean, hainitz abian dira hirietarat, eta gaztiak ere biztan dena. Baina jakin behar da jale, hemen ere jendeak bizi nahi duela eta nahi kundea baduela bere herrian egoiteko eta lan egiteko. Gazte eta gazte. Manera bat da, biziki ona, ere kostaldekoek ere ezagut dezaten pixkat barnekaldia. Erronka handia izan zen. 3 eguneko festival bat nola montatzen zen neork ez baitzekien zehazki. Aitzineko esperientzietatik edanez, intuiziotik pixka bat eta militantzian ari denaren konbentzimenduz erein zuten Arrosako Soatian mundu berri baten lehen hazia. Naroa Gorostiaga piztu elkarteko kidea zen 1996 hartan. Egan ezake, bagenituela beraz esperientziak kontzertu ez hain ejaldoietan, baina egin genituela bi entsegulenik. Gero hortik jauzia egin zelarik, 3 egunetara pasatzeko ustut lehen aldia izan zela, eta hor alde guzietatik behar ziren ideiak asmatu. Zirkoarena, historioa, karparena, xapitoarena,
Jadanik egunak behar ziren muntatzeko, egunak desmuntatzeko, baina hori, gero laguntzaileen sokoa, ibilbideak antolatu, nondik zirkulazioa, batzuena bestena, josan, orografia, lujaldeak zituen berezitasunak nola baleatu, gero lujaldearen jabea eta egiko jendeekin, okindegiari ogia zerreskatu, katxina ostatuan musikariak lo egin arazi eta bikaina izan zena baiajera eta gemana haiekin genuena. Nik baitut anekdota kondatzeko, ez da posible dena kondatzea. Baina zinez izan zen tokira egokitzea ere aldi berean, eta desafio bat antolaketan, egun batez egin zitekena, ia 3 egunez eta 3 gauez, eta musikariak egun batean etorri, bestean joan, entxegoak goizean egin, ahatxean egin, besteak ari diren bitartean, hori guzia egia da, takin nola asmatu ginoen. Astapenean entzun ditugun ahotsengana itzuliko gara. Arberatzera, 2025ko ekainaren 26ra jauzi eginez. 24 baina gutxiago eskaz dira EHZ kateak idekitzeko, eta gehiena prest dute antolatzailek. Urteroko moduan, hortzegun arratsaldean arduradunen bilkura festivalaren gunearen itzulia emanez egiten ari dira. Arratsaldean, asteko mila esker, zenta arratsaldeuntan egin dugu sekulako lana, uste ginoen pizkat berantean ginela, mezinez ajapatu dugu gure beranta guzia, dugu mila esker, deneri. Eginen dugu... Eginen dugu gune guzien itzulia, esplikatuz zer den gune bakoitzan. Hemen pentsea, beraz ez da aldaketa handirik joan den urteari begira, hor sartu gira eszena gibeletik, ez da publikoaren bidea, baina ikus dezazuen nondik pasako den zeidekidura baden ere. Ez da aldatzen, 2 eszenatoki izanen ditugu, janari hemen, ostatuan, berreskuratzen dugu lehen hartu dugun bidea, justu erraiteko hemendik beraz publikoa pasten alko da oinez, publiko edo nor, eta hemendik sartzen alko da gune, urririk den gune untarat, plaza eta bere inguruetarat. Hor izanen da berin filtro bat, lehen ez dugu erran baina han ere izanen dena, beraz 2 sartzeetan berin filtroak izanen dira. Ez da berdin muntatzen festival bat 1996an eta 2026an. Karpak ezberdinak dira, soinu materiala modernoagoa eta interneten beharra bada hainbat puntutan. Baina aldi berean, berdin muntatzen da EHZ 1996an eta 2026an. Laguntzaileen indarrez, izerdi, kezka eta ilusio nahasketa bitxi batekin eta hainbat hilabete lehenago hasi den antolaketa batekin. Festivaleko guneak aurkezten entzun berri dugun Katxina Aran EHZ-tako permanentea da gaur egun. Muntaketako lehen eguna nola bizi duen azaldu du. Bai, aski zaila da, batez ere leku zaldatzen dugularik horak beratzen aski desafio handia izan da, baina pentsatzen zurtero bergauza dela. Egia da ez dakigula sekulan zenbat laguntzaile hurbilduko den, edo hori zenbat laguntza ukanen dugun, naiz eta aurre ikusi pixkat material aldetik edo kamion aldetik edo muntaketa eta desmuntaketaren programazio hori aurre ikusia izan. Azkenean beti sorpresa bat da, eta beti hastapena biziki zaila izaiten da, jende gutxia gertzen baita. 10 egun aintzin hasten dugu muntaketa, eta egia da lehen egun horiek aski zailak dira, baina urtero bergauza da, eta urtero gu ere trampan sartzen gira, badakigu jende gutxi urbilduko dela, beraz, azkira beldurzu behar horrekin, zenta azkenean, gero azken haste horretan jende urbiltzen da, haste buruan ere jende urbiltzen da, Don Boskokoak ere hor ditugu, beraz, amikustajak ere orain justuki arberatzen izanki. Orduan, beti pasten naiz edo gira fase beldur izaiteko fase hortatik, baina gero gauzak aintzinaz doaz, eta gainera esperientziarekin ustuz gero eta hobekio antolatzen dugula ere muntaketa eta desmuntaketa. Gainera, belaunaldi desberdinak ere urbiltzen dira, jende desberdinak, elkarte desberdinak ere, aurrak, ikastolak, eta eginak badira tailer ezberdinak.
Beraz, urteroko desafio bat da, urtero zaila da, baina urtero ala ere bikaina da eta untxapasten da. Kakinak zioen muntaketarik zailena herri batean lehen aldiz plantatzen den urtekoa dela. Halako 6 ezagutu ditu EHZ-ak. Azkena 2024an, festivala arberatzen pausatu zenean. Muntaketan ez ezik, urte osoan egin behar izaten da lan handia urte horietan. EHZ ezin baita herritarrik gabe muntatu, eta 3 hamarkadatan 6 herritatik pasaz, harreman hori lantzen ere ikasi baita. 2023ko udazkenean, urrengo EHZ arberatzen izanen zela iragarri berritan, hala mintzo zen Sauveur Baso auzapeza Irulegiko irratian. Denak akor ginden festival hori ongi etorri egiteko, zonta pentsatzen dut important dela, festival hori ere amiguzerat ere jindadin, eta gure herria hautatea izan da, biziki berri hona hori guetako. Herriko kontseiluan aho batez onartu dugu hori, ikusiz ere, izain direla gauzak ikusteko, egiteko, hori guziak ondutan hartuz, baina besta komiteak ere bere abisa positiboa eman du, eta hori biziki importantzen ere, eta gero importantzena biziki delako lurren jabek ere akordioa eman zezaten, hori zen nunbait beharrezkoa. Inguruko pentziak ikusiak izan dira, eta akordio bat hatzemanik izan da, eta biziki plazerrekin errezebituko dugu EHZ, ordean bardaba egin duen ordean bilkura publikoa, lahatone bat jende bildu gira, eta ekipak, EHZ-tako ekipak biziki untsa presentatu ditu gauzak, detail guzietan sartuz, eta sustut eganez, guai hartio nola egin zuten herrietan, eta nola egiten ahaltzen ez ere arbeatzen. Ageida, badira dudak jendetan, normal da, bai seguritate mailan, bai musikari buruz, bai, agerida, gu erritipia buska bat revoluzioneatuko da egun hoitan, agerida, 3-4 mila jende behar bat dira ongi etorri egin, baina, galderer dener, arrapostu egin dugu, jendia nik uste tranquilizatu dugu, inketzienak. Batzuentzat sinisteko zaila izanen da agian 3 eguneko festival bat antolatzeak urte osoko lana dakarrela. Baina festivalaren bilana egitetik hasi, komisio guziak aktibatu eta hauek hausnartzera bultzatu, hornitzaile, partaide eta abarrekin kontaktuak hasi, administrazio lanak egin, edizio berriaren komunikazioa prestatu, programazioa lantzen hasi eta udaberrira iritsi dira antolatzaileak ohartu orduko, eta festivala ate joka da. Kakinak buruz ezagutzen du urteroko ziklo hori. Festivala udako kasik lehen ekimen lodia denez, apiril maiatzetik hasten gira zinez lanean etengabe, edo orduak ondatu gabe, edo bilkura gerota gehiago izaiten dira. Hor da mementurik lodiena, baina gero festivalaren ondotik udan gozoago da, eta denek pausa bat hartzen dugu, orduan lasaiago da, eta gero irailetik goiti edo urtea hastapena berriz hasten dugu normalean lasaiki, talde motorea berriz lanean hasten da, eta komisioak berriz martxan hasten dira, baina hor ditugu ere ondoko festivalaren oinarriak pixkat plantatzen, eta orduan denbora hartuz eta elkartuz pixkanaka hola hasten dugu urtea. Eta urtarriletik goiti hor eganen nuke berriz hasten dela akzeleratzen, hor astero bilduko gira eta komisioekin ere koordinak eta handiagoa da garen nuke. Hola da urtea, beraz ez da etengabeko lan bat beti luzatua urte guztian, fasez berdinak ditu, baina ustut hori dudala ere maite azkenean lan hortan hori da interesgarria dena eta senditzen da ere laguntzailegoan holako faseetan girela denak, eta uste dut ona dela ere, zenta badira pausa mementoak eta importanteak dira horiek ere, eta gero denak lanean ari gira elkarrekin hurbiltzen delarik. Eta urte osoko lan hori eginik, muntaketan buru belarri aritu ondotik, burua altxa, ondokoari tenorea galdegin eta hortzegun arratsa da. 2025ko ekainaren 26 hartan, arberatzek ez zuen 10 egun lehenago zuen itxura, eta gehiena presten 24 baina gutxiagoren buruan 1000 lagun hartzeko. Beroak agintzen zuen udako lehen arratsetako hartan, eta buruan atxiki beharrekoak oroitarazteko momentua zen arberatzeko plazan. Bolanta taldeak badira asteburuan zehar, beraz bolanta taldeen funtzioa da utxuneak noiztenka betetzea, batez ere laguntzaile eskasian ziztelarik. Badelaik sekulako jendea eta jes bat, galdegin bolanta ez duda galeitea zinez,
eta bidaliko dugu beste lekuetan ez baldin badira. Hor, mertsa eta laguntzaileen agera eta infogunea ere bai izanen dira, txosnan. Nik zuek egin behar duzuena gehien bat da eraso bat ikusten baduzue edo norbait heldu badazuen gana gu deitzea. Erasotuaren agera egitea beti, babestea alden einean. Hala ere ez ahantz, bidea 3etan bakarrik mozten dela, horko bidea. Beraz, biak 3ak aintzin ezin dugu esitu eta dena plantan eman. Erriko plaza beraz urririk izanen den gunea, hor izanen da ostatua, hemen Garagardo berezi eta Arno berezian ostatua. Janaria izanen da ostatuaren gibelean eta manaketa joan den urtetik bezala, bazterretik eginen da. Jakin behar duzen bertze gauza bat, da ze eraso mota bat gertatzen balin bada, festivala gelditzen dela. Plaza hutsa bukatzea bai esiketa aldetik, eta gero biztan dena ostatu janari brigada berde bakotsak bere gauzak iteko, baina nada ere laguntza pixkat beharko da hori iteko, basatzeko azken gauzak. 3etan bidea estea eta ofizialki 5etan edo idekitzen da festivala. Eta orain bai, arratsaldea da 2025ko ekainaren 27an. Dena prest da, EHZ hasteko. Muntaketaren bukaera markatzen dute Arberatzeko Elizako ezkilek eta bertan dira festivalariak, bertan lehen laguntzaileak eta bertan baita ere festivalaren oihartzuna ematera heldu diren kazetari eta laguntzaileak. Bertan dira 1996an lehen EHZ-tan Arrosan sortu zen Arrosa sareko kazetariak ere. Arratsalde honen entzule, atxaldeko 4ak ditugu eta bai, gaur Amikuze eskualdetik aurtengo zebrabidea agurtuko dugu. Hemen atxaldeko 6ak bitarte EHZ festivaletik zuzenean ariko gara gonbidatu zinguraturik. Sarmanta baita, herria, txikia, baina denetarik sartzen da, hemen. Ikusten dugu bi eskenatoki. Eta bildua bezala da, ez? Bai. Riska izateari ez dio uzten, eta festivala zinez uztartua da herriaren baita. Uinen hildoan EHZ festivalaren 30. urte urreneko podcasta da. Ataluntan, Katina Arran eta Naroa Gorostiagaren ahotsak entzun ditugu. Artxiboak, Kanaldude eta Arrosa Sarea, narrazioa Aimar López, ideia originala elkarrizketak eta idazketa Aitor Zerbie Txesuri, Irati Fernandez Arbelaitz, Ana Sarria musika, Aimar López erason eta Luma Irigoyen Etxeberri. Musika komposaketa Aize Karrikaburu, eskerrak onpiztu eta Antxeta Irratiari. Podcast hau Usurbilgo Udalak eta Jakin Fundazioak sustaturiko Joan Mari Torrealdai Bekaren 2. edizioari esker eginda. Uinen hildoan Euskal Herria zuzenean festivalaren podcasta.